16 sari desberdinak dire, batzuk dire ibilbidea edo enpresa mota edo aktibitatearen mota pizko bat azpimarratuz, eta beste batzuk dire lanbiden saieka. Hau da, alde batetik osasunarekin ikusi bar duten lanbideak, beste batean salmentekin, beste batean ingenieritza eta diseinuarekin, beste batean aurkularitza, bueno, saieka, sektoreka. Eta osotara 16 errekonozimendu desberdinak dire, eta bat da errekonozimendu berezia, eta da ibilbide, bizitza osoaren ibilbide bateri. Oroitu ere bai, informazio osoa autonomoei zuzenduta dagoela web batean, web ofizial batean, deitzen dena navarraemprende.com, eta hor dago programa eta baitare autonomoei zuzendutako intereseko informazio guztia.